www.radiogorgia.info. Gaurunat, 11. aldiz torri gara, Palazio de Aroztegiak Baztango hautetxi eta arduradun instituzionalen kontra salaketa bat patu duelakoz. Untokoan, Elizondoko plaza herritar batzuei uztegatik. Aroztegiko proiektua salatzeko. Aroztegiko proiektuaren kontra direlakoz. Pelotazo urbanistiko unen kontra direlakoz. Eta horrengatik karrierazi gaituzte unet, erran bezala, 11. aldiz, onartezina da. Palazio de Aroztegiaren aldetik etengabeko eraso eta jazarpen judiziala bizitzen ari gara. Ohituratua dire, iduriz bertze tokietan agintari publikoak menpean hartzera, agintari publikoak makurturik edukitzera, agintari publikoak beren erranen menpe edukitzera. Eta hola ezpada, ba hoiek estu hartzen dituzte kasu untan bezala. Guk Baztandarri kasu inen dugu, Lekaroztarri kasu eginen dugu, proiektu unek ez du ez bururik ez puztanik, eta gisa hortan segituko dugu gure ardura instituzionaletik dagokiguna egiten. Alde batetik, herriko plazak herritar guztiei utzi, zorai hartio zala, eta bertzaletik proiektu bidegabe uni kontra eginez, Lekarozko herriko batzarrak behin eta berriz erran duen bezala, eta Baztanen egintzen herri galdeketak egintzuen bezala. Ez dugu herri lurrik, komunalik, kentzen utziko, ez dugu Baztango instituzioen kontra eraso gehiagorik onartuko, eta ez gara beraien erranetarat makurraraziko. Herriko plazak, herritar guztiek, ibiltzen segituko dute. Ciao, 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 ciao.